Kaixo denoi eta ongi etorriak izan zaitezte nire bideora. Nire izena Erguen Kamiroga da eta Gaztegi Irratia entzuten ari nintzen bitartan aipatu zuten Booktuber Boom lehiaketan parte hartzea erabaki dut. Lehiaketa horietan parte hartzeko arautatu dudan liburua Bost Ahizpa da. Beraren idazlea Aitor Arana eta Ibai Zabal argitaletxeak argitaratu du. Bale, ba, orain azalduko dizuet pizka bat zelan joango da liburua. Izenburuak dion bezala, Bost Ahizpa izango dira liburu honetako protagonistak. Beraien aita zar eta iruduna hil ondoren, beraren oinordetza banatu behar dute bosten artean. Orduan, ba, bosati egin bezalako gauza errez bat, oso zaila bihurtuko dute beraien azerren gaitik ez direlako bat ere ondo eramaten. Eta ba hori da nik esan aldizuedan dana ze orain zuen txanda da irakurtzeko. Nik batez ere nerabei gomendatzen diet liburu hau, zeren eta gaiak bai nahiko helduak dira eta horrela. Eta ba hau izan da nire Booktuber Boom lehiaketarako partizipazioa, espero gustatu izatea eta hurrengora arte.